Aurrera doa etengabe eta Bretxako peskaderia eraikineko tabernariek ez dakite oraindik zer gertatuko den euren negozioekin. Duten informazio bakarra hedabidetatik jaso dutela helarazi digute, baina ez dute kamera aurrean hitz egin nahi izan. Guk kaleko jendearen iritziak entzun nahi izan ditugu. Ezakit entzun dezun Bretxan egin nahi dutena, tabernak igual itxiko dituztela eta osasun zentru aldezarrekoa hona ekarriko dutela. Bai, entzun bai. Zer iruditzen zaizu zuri? Bueno, nik uste Bretxan inguruan beste hausnarketatik behar dela, eta bizia pentsatu lehen zen izan zen eta orain zertan bihurtu nahi duten, ez? Nik uste gehiago elkartu beharko dukela Bretxa gastronomiari. Bueno, printzipio ondo, ez? Behar da osasunerako ere leku garrantzia eta, bueno, neri ondo irutzen zait. Ni uste Bretxa bezalako leku bat mantentzea, garrantzitsua izan daitekeela, ez? Donostiarentzat. Nirentzako Bretxa zegoen oso ondo lehen bezala. Lehen bezala. Nentzako, Azkeneko aldaketak ez zaizkizu gustatu. Ez. Osea, aurrenekoa nentzako zen hoberena. Beharrezko ikusten duzu Aldezarreko osasun zentrua lekuz mugitzea. Bai, hori seguro. Eta hemen, bai izan daiteke, azken finean hau ez da ondo atera. Hemen goian hainbat leku itxita daude. Behian ere, beste horren beste, osea, hau ez da bere zeukaten ideia edo etzaile ondo atera, orduan bueno. Guk ez. Gutzako nita emaztia gurasok eta alabare juten eta guk bentsat zerbitzuena jasotzen dugu. Tabernariak ala ere kexu dira, ze badirudi bere inork ez dira informatu, bere ez dakitela oraindik ere zer. Baina hori ez da berria, Ez. Hemen askotan, baino estatuan ere ez dute informatzen, egiten dute eta punto, eta hemen azkenean ere bai. Bueno, hemen gauza asko egiten dira, gizarte honetan, beti norbait alperrikatzen dana. Osea, beti egiten dian nien gauzak, beti, norbait kaltetuta ateratzen da. Orduan ikusi behar dana da, ze alde honak ditun, gehiengoa bain bada eta kontutan eukitzen bain bada, beharrezkoa dela gizarteantzako, nik zezango nizuke, gainetzeko guztiak, ni ez nuke nahi azal hortan egon, baino gauzakola egiten dira. Hauek dira kalean bildu ditugun iritziak. Tabernariek bestalde ez dute etxiko udalak erantzun bat eman arte eta euren etorkizuna argitu arte.